Kontua ez da bakarrik nun gauden eta nora joan gura dugun, kontua da baita ere nun ikusten dugun geure burua eta nun gura dugun ikusi gaitzaten. Eta horregatik eduki dugu gogoeta honetan, aurreko batzuetan ez bezala, kultur munduan, bertsolaritzak eta sorkuntzaren munduan bertsogintzak duten kokapena edo duten lekua gogo eta gai. Egoera paradogiko baten aurrean ikusi dugu geure burua, ze batetik egunero zapaltzen dugun lur batik buruz ari gara, baina bestetik gehiegi ibili ez dugun bide bat hasteari buruz baita ere. Eta segurutik horixe da motiboa gaitz egiteko bai geuri eta bai beste batzuei, bertsolariak, bertsogintza, bertsolaritza, kulturgintza deitzen dugun horretan kokatzen. Edozelan ere bai ikusi duguna da, bertsozale elkartea sortu zenez geroztik oinarrizko dituen hiru ideia formulatzea nahikoa dela abiapuntu on bat ipintzeko, ezta. Hiru ideia horietako lehenengoa izango litzateke euskaraz sortzen ateratzen garela plazara herri hirueledun batean eta garai globalizatuan, horrek esan nahi dituen guztiekin. Bigarren ideia izango litzake tradizio luzea eta aldi berean garaikietasun handia duen adierazpide bat dela bertsogintza. Eta hor ere anbizio eta kritikaren ikuspegitik eta badugu jauzi bat egiteko nahikoa baldintza. Eta azken ideia izango litzateke edozein arlo eta kultur arloa ere antolatzeko geroago eta indar handiagoa dutenean eredu instituzionalak edo eredu enpresarialak guk badaukagula antolakuntza indartsu bat oso geure baitatik sortua Euskal Herriaren luze zabalean eta belaunaldi desberdinetako kideekin eta horrek orain arte bezala tentsio eta lankidetza horietan garatzeko bide oparoa eskaintzen digula. Eta oinarri hori esekin egingo dugu bide berri edo berritu bat anbizio handiagoz eta jauzi berri batzuk egiteko nahiarekin helburu orokorraren baitan, ezta? Helburu orokor hori denok dakigun moduan bertsolaritza geroratzea izanik.